Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong! Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora, gora, hemen dator banana zerta. Urrezko banana sorgindua. Otz bero naiz epela, ron bete upela. Zeure burua zaindu behar duzu, Poli. Eta zuk zingiretako atxori zaindu behar duzu. Ei, errespetu falta ikaragarria da hori. Zure tripa bezain ikaragarria musker koipetsua. Koipetsua? Utzi da zuen, nik emango dio. Ez! Zergatik, Poli delako, guretzat Kongo-Bongo konkistatzeko giltza. Bazen ordua, eskerrak azkenean konturatu zaren. Hala izango da, zutaz fida baldin banaiteke, Zalantzaren batala, neu nauzu Poli Roger leiala zeure esanetara. Egazti txori buru iruzurti horretaz fidatuko alda. Eta zer da egin beharreko hori, putz? Begira, hau kristalezko kokoa da, neurea izango da, eta zuk ekarriko didazu. Hori baino ez? Banekien zutaz fidan intekela. Horretaz fidatu? Tira, argi dago zuk ezin izan didazula inoiz ere ekarri zapaburu ez gauza horrek. Poli, zuzendu aire erasoa, harrapatu kokoa, klub, zuk lorretik zainduko duzu. Noa hemendik, igo ingura, gainean gaude. Hau lotxagarrikeria desorea, txori zentzailea baino naiz. Krokok, jarri martxan! Bat bi, bat bi, bat bi, Tira ba, ontzi batean tebelarra dago, eta bestean metala urtzeko moduko nahaski azidoa. Nire erraiak nona segundo batean desegin ditzake. Tximino azkarra. Kristalezko koko boteretsua, esango aldidazu ontzietako zeinetan dagoen azidoa. Ara, nolako harriko eskorra gertu den istriborretik. Mil esker koko boteretsua. Kaixo lagun, Poli kokoa eraman nahi Ostazu oio zikina, koko lapur ergela! Ni banoa, goraino! Itzuli ahobiko tukana! Pausoa ostikada, oinak aldatuta aurrera! Jarraiozu musikari! Tara, tara, da! Alferrik nabil, laguntxo, ezkerreko bi oin dauzkat. Zuen urte hurrenean kandi dantzera eraman nahi baldin baduzu, dantzan egin beharko duzu! Egia da, jarraituko dut. Pausoa ostikada, oinak aldatuta aurrera, bai. Donkey Kong, ondo altzaude lagun! Bai, ederki, txikito. Oraingoan lortu duzu! Tira, ia! Beste gauzaren bat pentsatu beharko dut gure lehen urte hurreneko itzordurako. Zer da zalapartau? Oianeko nire etxetik entzun dut iskanbila. Kranki, zer gertatzen da? Poli Rogerrek kokoa lapurtu du, berreskuratu egin behar duzuen. Kokoa lapurtu duela? Zertarako nahi du polikokoa? Ziur nago krokoputz haren atzean dagoela. Krokoputz! Mugitu beharra daukagu! Babo horren arrastorik? Zer? Hor dator! Kokoa darama! Tximinoak!
Harrapatu egingo dut kosta ala kosta. Ah! Bestida zu horren erraz alde egingo! Zuaitza! Donkey Kong ondo zaude? Altxatu, haupa, jarraitu egin behar dugu. Polikokoa eramanduta, geldiarazi egin behar dugu, guazen! Kokoa? Hara, Inkadinkaduren templu zarra! Aurki dezagun lehenbailen eta guazen hemendik. Egon, entzun duzu hori? Aha. Hortxe dago! Ah! Tximuak brankan, hemendik hanka! Harrapatu txoriburua! Hemendik joan da, ezkerretara, eskuinetara! Enauzue ez lumatuko! Ah! Ez du iesbiderik! Oh, ez! Nora joan da? Zoa zu hortik, ni hemendik joango naiz! Ederki! Hemendik! Ah! Txori ergela! Kranki pozik egongo da. Hau bizimodu gogorra. Krankiri esan behar diogu hau ez dela horren leku txarra. Kranki tipu iluna da, hemen ez dago inolako! Ikusi duzu hori! Toki hau trampaz beterik dago, guazen hemendik! Normoa, bete-betean, mugitu! Manoa! Oh, ez dago irten bederik! Harrapaturik gaude! Gureak egin du! Nona gertu gara? Begira! Banana! Hauxe da behar nuena! Goseak nago! Barkaitazu lagun! Kristalezko kokoa bota duzu banana eskuratzeagatik? Goseak nago! Baina hau ez da benetako banana. Urrezkoa baino ez da urrezkoa? Egon pixka batean, kandilentzat opari paregabea izango da. Inkadinkadu idoloa esnatu eginda! Ala dirudi, eta gainera haserre dirudi. Izugarria esarre! Tiro inozolakoa, non dago? Lortu egin dut, baina gero galdu. Galdu egin duzula? Baina ez da nire errua izan, tximinoen armadaren aurka laguntza gehiago izan banu ez zidaten kokoak enduko. Plump, lurretik laguntza emateko agindua zenuen, zea izakia duzu. Zera, akats taktikoa galdu egin ditut. Akats taktikoa, eginkizuna zuri ematea izan da, narrasti narratxalakoa. Zeu galdu duzu kokoa, txori ergela! Zorixe, zapaburu baldara. Bai, horixe, oio guztia! Ez! Bai! Ez! Ai, xabengoz! Biok zarete, biztie ez gaiaztak irtenak! Ez zaituztet gehiago ikusi nahi! Ospa! Ospa! Ederki, ni banoa, baina kontuz non lortzen dituzun laguntzaileak! Horra berriro, onik eta osorik! Asko zobeto sentitzen naiz, baina entzun, baboa! Zer egin dut orain? Inkadinkadu idoloa esnatu duzu, ergela. Sartu irtena egin dugu aitaren batean, ez da ezer txarrik gertatu. Agian bai, edo agian ez. Ez duzu ez errukitu? Ez? Ez? Orduan zer da hori? Hau? Kandirentzat hartu dudan oparitxoa baino ez da. Zertan hasi da? Baina zer? Entziklopedia bananikoa! Eta zer dio? La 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 la. Zerrekin
ote duzu ergela. Inkatu esnatu duzu horrela. Honen zain nintzen aspalditik hau eraman ezkero kandik musu emango dit. Ez zaitez izan hartaburua, utzi behingoz banana madarikatua. Zergatik eskatu nik ez dut egin bekatu nahi nuke lasai urte hurrena ospatu. Madarikazioak uartearen suntxipenak harriko du eta banana guztiak desagertu egingo dira. Bananak desagertu? Urrezko banana sorgindua, urrezko banana sorgindua, urrezko banana sorgindua, urrezko banana sorgindua. Ez alduzu ulertzen babalore horrek, zoritxarra dakar. Banana hori oraintxe itzuli behar duzu. Benetan? Jakina, madarikazioa ekarri duzu gu guztiongana. Kongo-bongo osoaren patua zure eskuetan dago orain. Kakazarra, honekin asko irabaziko nuen kandiren begien aurrean. Honekin asko irabaziko dut korkoputzen begien aurrean, Kontu honek guztiak ergelkeria dirudi. Banana sorgindua. Baina Krankik esan du... Aizu, bananez ari garenean, neun naiz hemen aditua. Donkey Kong! Candy! Oi, ama, ederra egin dugu. Eskuan daramazun urrezko banana ederrori ez da niretzat izango, ez da? Bai, gure urte hurrenagatik. Zoragarria da. Sorgindutako Donkey Kong. Oh, Donkey Kong, inoiz egin didaten oparirik zoragarri eta ederrena da. Mila esker, mila esker, mila esker. Ez horregatik. Joan beharra daukat, laster arte tximino maitagarri hori. Tximino maitagarria deitu dit. Bai, esnatu behingoz tximu azkarrelakoa. Inkadinkaduren urrezko banana sakratua oparitu diozuta. Baina ze arraio egin dut. Horixe. Tira, bazkaltzetik itzuli zara azkenean. Eta 2 minutuz berandu. Barkatu, Bluster, baina oparia jaso behar nuen. Ze opari egin dizute ba? Donkey Kongek hause oparitu dit. Banana? Hori tipo zekena. Zekena? Begiratu ondo, 24 kilateko benetako banana da gero. Lurrikara! Guazen hemendik! Azkar! Oi! Eskerrik asko irteterakoan nire burua zapaltzeagatik. Upelkopterora iritsi nahi nuen zu hemendik lehenbailen ateratzeko. Ederki ba, orduan eraman nazazu etxera behintzat. Jakina, igo zaitez, honik eta osorik utziko zaitut etxean. Utzi berriketak, Bluster, eta jarri hau airean. Urbil-ibili gara, ezta? Bai, baina zorionez ez dut urrezko banana galdu. Ze izan da hori? Eutxiozu ondo, lagundu, lurrego! Jauzi, bira eta dantza! Opelkopteroa, amazutan jarriko da! Ez aiozu hilaran jartzeko, neu jarri nahi zutan lehenago. Eta ze gertatzen da nirekin? Ze gertatzen da zurekin? Ni ere sutan nago. Jarri zutan beste nonbait, orain atera tramankulu hau hemendik. Aldo dana egingo dut. Ei, zer da hori? Zer? Urrezko banana hori, nondik atera Donkey duzu? Kongek eman dit opari gisa? Donkey Kongek eman dizu hori? Haren errua izan da dena, zoritxarra ekarri dugu guztiongana. Badakit bota egin ninduela, baina ikerketa lanetan jardun naiz. Uste dut jakin nahiko duela, Donkey Kongek bere eskuetan daukala inkadinkaduren urrezko banana. Zeure begiekin ikusi alduzu hori. Bai, berorren maiestatea. Pentsa norainoen naitekeen horrekin. Baldakizu zer egin dezakedan kristalezko kokoa eta urrezko banana eskubanatan ditudala? Malabarismoak? Ez, astakirten alakoa! Kongo-bongoren jabe egingo naiz. Gaizkilerik handiena izan naiteke. Beraz, lortu idazu banana hori. Klump generala. Bai, jauna!
Hau ez da bat ere gozoa. Dena zapuztu dut. Zoritxarra erakarri dut denon gainera. Zer egingo dut? Krankik jakingo du nola konpondu. Sorkinduta! Ha! Neuk emango diet sorkinkeria! Kandi, neu naiz, zure tximino maitagarria. Zer gertatu da? Donkey Kong, ez duzu sinetxiko. Lurrikara batek lantegia suntxitu du eta blusterrekin etxeran indoala upelkopteroa krankirenean erori da. Kandi, egia esan behar dizut, urrezko banana hori... Zer, ez hasi zu ere sorkinduta dagoela esaten. Hala da, inkadinkaduren tenpluko morroitzarrarena da. Saiatu zarete, oparitu egin didazu eta neurea da. Ez baduzu gurea behin betiko hautsi nahi? Ez, Ongi? baina... Beraz, banana nirea da. Egon, banana horrek zoritxarra baino ez dakar. Kendu nahi didan edon hori, bai. Aizue, mukizuok, lagundu idazue hemen. Madarikazioak eta zoritxarra. Sekula ez dut entzun horrelako aitzakia sinez gaitzik. Ona zer dugun hemen, inkadinkadu handiaren urrezko banana. Hauzi izango da nire lorpenik entzutetsuena. Nola lortuko dut kandi urrezko banana itzultzea? Ez dut dagoena baino gehiago haserretu nahi. Lasai zaitez, zerbait bururatuko zaigu. Plan bat behar dugu. Zuzen zabiltza, jan dezagun. Zen burutazio da hori. Banana berreskuratzeko modua aurkitu behar dugu. Banana beste konturik ez daukagu. Banana. Ezin dut pentsatuko zeak nagoenean. Mil esker lagun, hotzik karagarria zegoen hemen. Zer egiten duzu nire oskailuan? Zuk zer uste duzu mokadutxo bat jaten? Zoaz berriz krokoputzekin pirata harrapari alakoa. Behin betiko agurra eman dion narrastiari. Zuei eskaini nahi dizkizuet nire zerbitzuak. Baizera, ezin gara zutaz fidatu. Benetan diotxuet, okerreko bideari utzi diot betiko. Emaidazue beste aukera bat mesedez. Ez dakit ba... Zer diozu txikito, fida gaitezke horrekin? Zer egingo dugun. Tratua isteko isilpeko informazio sekretua emango dizuet. Isilpeko informazio sekretua? Horixe ba, krokoputzek preso hartu du zure bihotzeko gorilatxoa. Kandi, preso? Zergatik? Berak daukalako banana. Madarikatua, eta nire errua da. Entzun kongandereñoa, ni narrasti zentzuduna nauzu. Zer nahi duzu banana horren truke? Itxia okirastu hori. Urrezko banana ez dago salgai. Zera, pazientzia galtzen hasia naiz, andereño. Eta ez duzu nahiko nik pazientzia galtzerik. Ikara eginda nago. Legon behar zenuke. Zigortu egingo zaitut, lurpean gorde, eramantzazu ziegara! Ezin liteke, ezin duzu! Ezingo ez dut ba, eta egingo dut. Eraman hemendik, bai maiestate! Ezin duzu! Lagundu! Eutxiozu, Kandi! Banana salta! Donkey Kong! Donkey Kong! Askatu neska, zapaburu nazkantea! Klump! Bai, jauna, krokok! Eraso! Krokok! Goazen, Kandi. Etxera eramango zaitut. Ederki, nire tximino maitagarria zara oraindik. Maite dut aurpegi hiletxo hori, niretzat ez da beste tximinori. Asko pozten nau zure maitasunak, ametsetan nagoen eneska. Zeu zaitut betiko harima da bihotz, zure ondoan egon ezin naiteke hotz. Bananak ikusten ditut zure begietan, burstik
gaitezen koko uretan. Maitasun hau da denbora, Ematen ditu arrasa. ez aluzu ikusten, maitasuna da urrezkoa dena. Maitasuna da urrezkoa dena. Maitasuna da urrezkoa dena.